Komunikazioa eta ezagutza, ero komunikazioa eta jakintza, ezta? Nik uste dut oso eskutik doazela beti joan dira eskutik, eta zorionez gaurko gizartean komunikazioa areagotzen ari da, askoz ere bitarteko eta baliabide gehiago ditugulako, eta honek eragina dauka jakintzaren askartzean. Minbiziaren kasu hartzen badugu, momentu honetan badaude munduan 5 bat ospital, bestiek baino aurreratuago dabiltzanak minbiziaren ikerkuntzan, ezta? Orduan, hauetako ospital batean egiten dutenean aurrerapen nabarmen bat, esanguratsua, balio duena bestientzat, aurrerapen hori berehala jartzen da interneten. Eta nola mendebaldean behintzat ospital gehienak lotuta dauden internet bidez, momentu aurrerapen hori interneten jartzen den momentutik berehala sartu egiten da eta txertatu egiten da ospital horien protokoloan. Orduan, zer gertatzen da? Jakintza berehala zabaltzen da, eta orduan, zorionez guretzat, gaixoentzat, aurrerapen horiek berehala zabaltzen dira mundu osoan. Hor badago arazo bat, eta mundu osoan diot mendebaleko munduan. Ze Afrikan eta Asiako beste herrialde batzuetan zoritxarrez hori ez da iristen horrela. Nik uste dut arazo handi bat hor daukagula. Hor da sekulako etena. Baina bestela erantzunez eta amaituz galderari erantzuteko esango nuke, zorionez komunikazioak askartu egiten duela jakintzaren zabalkundea, eta horri esker jakintza bera ere aurreratuz doala eta bizkortuz.